Venga, va. Bueno, a ber, baten bat galdezka ibiliko zen, ez? Non dago Getari? Ze gertatu zaio? Bota egin dute, ja, toma. Ba ez, hemen nago, bai, sentitzen dut. Hemen nago bueltan. A ber, lanean egon naiz, bai, Bardenen azkenengo pelikula grabatzen, Abu Dhabin. Bai, eta gero Woody Allenek deitu zidan, baina esetz esan behar izan nion. Justo momentu horretan oso lanpetutan Emilerako ere Greenpeaceekin, hartz polarrei jaten ematen. Bale, gezurra da. Gezurra da, Iruñako Airbnb-zikin batean egon naiz 15 egun COVID-a pasatzen lankide batekin, masa gusto. Eta harin badakitzain den COVID-aren benetako izena, bai. Errusiar mendi fisiko, psikologiko, nazkagarri, desesperante eta buka ezina. Karo, hau, igual, zientzialariei luzeia iruditu zitzaien eta COVID jarri zioten. Hola, COVID. Ziurrenik bilera hartan, zeuden pertsonen izenekin osatutako zerbait. Badakit! Venga, ba, Carlos, Osvaldo, Viviana, Ignacio eta Dorotea, COVID! Gustatzen zaizua izena? Bai! Venga, ba, COVID a la una, COVID a las dos, bai! Venga, badugu izena, COVID! Ja, neri ez didate. COVID, cada día te quiero más, COVID, ez. Neri ez didazua engainatzen. Ez. Zein jartzen dizki, eske? Zein jartzen dizki izena gaixotasunei. Osea, eta non egiten da kastin hori favorezenik, hortan parte hartu nahi dut. Osea, ez esan, ez zuela super inspiratuta egon behar adidez, pirrilera hitza, asmatu zuena. Edo diarrea. Eske, hitzak berak ja nazka ematen du, osea, oso lortuta dago, ez? Gero ja beste batzuekin ez dago horren lortuta, osea, adibidez, kandidiasis. Kandidiasis, zeba, kandi. Kandi, osea, karamelua ingelesez. Kandi. Begira, niri ez zait bat ere gozoa iruditzen, pototako azkurea izatea. Osea, seguro gizonezko batek asmatu duela izen hori. Edo beste izen ulertu ezin diren horiek superluzeak, tipo abetate tipo proteinimia. Zer da hori? Hoi, zenba demoraztu ikusi gabe, bai. Abeta tipo proteinimiarekin egon naiz. Zerrekin? Abeta tipo proteinimiarekin. Nor da abeta hori? Ez, bueno, buruko mina eukidu dela eta pota botatzeko gogoa denbora guztian. Ba, esan hori, gizona! Esan hori! Bueno, venga da, eta izenak aukeratzearen mundu hortan, sartu naizela. Zeinek aukeratzen ditu hurakan edo tornadoen izenak? Orain dela gutxira arte emakumezkoak ziren beti. Konturatuko zineten, ez? Orain ja ez, orain ja txandakatu egiten dituzte gizonak. Eta azkenengo moda, animalien izenak. Claro, bale, ba oso ondo. Baina zergatik izan behar dute pertsonen izenak. Osea, zein humillatu nahi duzu, hori egiten. Eske gainera imaginatzen ditute, haien laboratorioan. Barkatu, baina hurrengoa nire izebaren izena jarriko diogu. Bai, puta seme badala, eta dana, goi! Ja. Ez dauka bat ere graziarik min egiteko egiten dute. Bestela ez dut ulertzen. Zuei gustatuko litzaizueke herrialde oso bat eta milaka hildako utzi dituen fenomeno baten izena eukitzea? Ez. Ez dago eskubiderik, jode, eske gurasoek denbora pila bat. Ematen dugu gure seme-aleben izenak pentsatzen, ez? Venga, ba, Jimeno jarriko diogu? Jime deituko jotela. Ja. Ba, orduan jarriko diogu Blas, herriko mozkorran izena, ni pensar. Bueno, bale, ba, a ver, Aitor, Aitortilla, Aitormenta, osea, ez. Bale, Jon Brown, bale, Kepa Sakolegi, Kepa Jametxo, Kepa ez. Eta oso zaila da. Eta gero dator, meteorologo graziosillo bat, eta dena izorratzen dizu. Ez.
eske, jakin izango banu, ni jarriko nioke niri grazia egiten dian zerbait, ez? Nire semeari, adibidez, txikle txein. Txikle txein oso polita da. Edo Michael Jordan. Michael Jordan, nola, dana jarraian. Bueno, izen hauek existitzen dira. Sartu zaitezte interneten eta aurkituko dituzu ez. Hego Ameriketan, nahi dezun izena jarri diezaiokezu zure semeari, alabari, ez dizuet, osea, nahi dezuna. Eta orduan konturatzen zara, ze kabroi klase dagoen munduan, ez? Eta ze kabroiak izan gaitezken batzutan gurasoak. Ze badago gixajo bat deitzen dana Adolf Hitler. Adolf Hitler dara jarraian. Eta gero ja pixka modernoagoak, ez? Bere semeari jarri dioten nola da, #follow. Claro, es que... Bueno, sin más. Nien naiz hontaz hitz egitera etorri barkatu, liatu egin nauzu, Ni esatera etorri naiz COVID-a pasa dudala. Bai, jaun Andreo. COVID-a pasa dut. Eta harro nago. Orain superbotereak ditudala sentitzen dut. Beste guztiok baina indartsuagoa naizela. Eta ez dago ni txikituko nagoen inor. Gainera, niri esker, bakuna gehiago egongo dira orain munduan. Zen niri tokatuko zitzaidana, orain zu jarri dezakezu, edo zuk. Beraz, ez horregatik.